privilegiatu batzuk dira eta bakarrik emakumeak izateagaitik ja leku bat merezi dute. Eta nik uste dut, dala, ez parkatu, beti merezi izen dugu leku bat, baina ez dozkuzue itxi, ze zuek gure dozue egon, hor, leku guztiak okupatzen. Elorrion ez dut uste emakume sortzaileek ikusgarritasun nahikoa daukatenik, baina ez dut uste daukatenik ez Elorrion, ez Euskal Herrian, ez munduan. Orduan, munduan bezala, hemen ere ez. Nahikoa da, ez. Hasi gara horretan? Bai, hasi gara horretan, eta hau ere izan daiteke horretako beste urrats bat, baina oraindik. Porque evidentemente son olvidos queriendo, porque hubo mujeres que o porque eran hijas, o porque eran mujeres, o simplemente porque no podías atender, no podías ir a una academia, y cuadros que han pintado estas mujeres, se quitaba la firma, bueno, firmaban los hombres. Entonces, es muy fuerte. Nik emoteko dekodan horrek leiuek zabaltzen jarraitzi, ezta? Eta beste baten buruen, nire buruen pentsetan hasidan horrek, hasi batetik landara bat, landara horretatik baso bat. Zer eman dit feminismoak? Egote bat. Egon ahal izatea, ez? Eta batzetan esatea, ezke niri hau gustatzen zait. Niri adibidez plaza lanak asko gustatzen zaizkit. Uste dut plaza okupatu behar dugulako, beti ukatu zaigulako, gustatzen zaidalako eta eskubidea dekot esateko bai gustatzen zaidala. Eta hori hainbatetan, batez ere gazteagoa nintzenean, enuen esaten haino zen. Es importante dar espacio a las mujeres en la fotografía. La fotografía es una mirada y si dejamos que el mundo se vea desde la mirada masculina, pues yo creo que nos perdemos la otra mitad de la historia.